Kaixo, duela denbora bat, eh, um, Clubhouse aplikazioari buruz bi bat egin nuen. Eh, Clubhouse azkenean um, audio bidezko zare sozialoa da, bale? Elkarrezketak eh, sortu daitezke eta, bueno, jende ezberniarekin, ba, gaian hitz buruz, eh, egiteko sare sozialoa da. Hitz itzein, zentzu literalean, oza, itzein. Ez idatzi, ez hitz itzein. Eta, bueno, e, kantzeko zerbait egintzun Twitterreko espazioak deitzen diana. Eh? Eta gaur horren eh, tutoriala ingoet. Orduan azaldu guko izuet, nola sortzen dan, edo nola sortu daitekeen espazio bat, eta bueno, posa, egin daitezkeen gauza ezberdinak. Twitterreko espazioetan hitz egin edo entzun nahi daiteke entzuteko ez dago arazorik um, navigatzailean, ordenagailuko navigatzailean egiten bada. Baina hitz egiteko momentuz aplikaziotik izan behar du. Orduan, emuladore bat erabilikoet erakusteko nola funtzionatzen duen asuntoak. Orduan, Twitterren zaudetela, botoi hau agertzen da, eta e, botoi honi eman da, aukera ezberdinak agertzen dira espazio sortzeko espazioz jartzen du motoiari eman bertzaio. Eta izena jartzen duzten dugu. E, gero bilaketa gain daiteken, nik hemen gomendatzen dutena da, izena, izena keukitza bat, eukitza zerbait, e, errexago topaiteken. E, nik jarriko dut, vale? Hor da, egon maten ditelako. Zen, baduka, komatxo hartan arazo bat, dela dala ez daukala txata. Nola ez daukan txata, e, interesgarria da, eta bueno, de hecho, badau jendea, badau jente de xento hori egiten duna, erabiltzea traola bat, orduan, e, txata, izan diteke traola hori, leia, zuk traula hortan topa ditzazkezu pues, jendearen komentarioak, edo galderak, edo, bueno, pues, segun, segun ez zeri buruzkoa da espazioa. Guran, hemen dauzkazu gaiak, e, eh, pues, segun ze gai markatzen dut pues, aterako zaizkiola eh, gai hori interesatzen zaion jendeari. Hemen dauzkazu, botei bat, balioduna e, eh, programatzeko, hau da, hemen jarri ezakezu, ebidez, eee, azteazkena amar, eee, em. ee, ee, eta ematen diazu, eta programatuko luke, ee, azteazkena amar, gauko amarritarako. Eee, hori oso interesgarria bereziki, ea, ebalin bat zutzerbait egin prestatua, E, programatu ezakezu eta orduan arduan, esteka bat ematen zaizu, eta egun zaitezke zabaltzen, jendaren gana iristentzea, eta gero, e, asten dezunean zuzenekoa, asten zaio iristen e, notifikazioa, pues, e, jarraitzen nahi zaizun jende guztiari, bueno, elkarrizketa jarraitzen jende guztiari, eta orduan jende gehiago entzun dezake. Baina baitari hasi dezakezu zure espazioa. Vale. Eta orduan ja hasten da. E, azten da beti, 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 beti. E, i desaktibatuta. E, bueno, agian, agian beti, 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 ez? Agian ba, moduren bat aktibatzeko. Neri beti desaktibatuta gertzen zait, eta bastante ideia ona irutzen zait. Orduan, horla daukazu, eta e, prestaudenean eman aldiozu. Baina, bueno, e, beste aukerak, ez? Pertsunena, bale? Osa, e, em, oni ematen, Agartzen dira e, pues hemen agertuko liateke dauden pertsonak, vale? Baita ere gonbiatu daitezke. Gonbiatu norbait zuzenean koadmin izatera. Koadminak bi izan daitezke bakarrik denera amairu pertsona gonda daitezke aliberean hitz hartzeko moduan. Diala e, sortzalea, bi koadmin eta amar izelari. Geo izelariei e, kendu altzaie eta emanaltzaie hitza hori e, pixka bat aurre esia bazaldukoet. bueno, hori, e, jendea gombiatu dezakezu, bereziki admina balin bazea, gonbiatu dezakezu jendea zuzenean zerbait izatera. Edo bestela entzule izatea. Orduan, honekin, partekatu daiteke em, kopiatu dezakezu e, esteka eta biali jendeari eta honekin txiga zuzenean e, hau daukala, bale? Eta orduan, e, pertsona, sartu alko litzetek. barkatu naztu kutra egitea, baina demagun, bale? Kasualitatez, norbaitek hitz hartu nahi dula. Demagun, sartzen dela norbait, bale? E, garrantzitsua, sartzen zeanean, seguraski lehengo mintzat ez dakit gero, baina lehengo aldian bintzat, e, em, eman behar diozu Twitterri baimena, am, mikrofonoa erabilia lizateko. Zen, kau, ordura arte Twitterrek ez du mikrofonaren beharrik, orduan, uste e, jende gainak ez daukala gaituta hori. Eta lehengo eskat, sartzen zeanean, itzagin egin lelengo lehengo eskatzen dizu... Em, mikrofonoa zen arazo hori eskineria zeita gertu, ba, nik aspa probatu nulako, baino uste eta arazo jende askoria agertu zaiola. Vale, orduan. Orain, norbait gehiago dago, vale, Kasualitatea. Eta eta orduan eskaera bat egingo du e, entzuleak, vale, e, itzaiteko. Bale, hor, agertu zaiguia e, daukagula eskara bat. Eta hemen agertzen da, eta orduan honi emango nioke e, itzaiteko. Itzaiteko? orduan momentu honetan, bi e, dauzkagu. E, Zer, mikroak itzalita dauzkat, ez interferitzeko soniuek, bale? Baina, bi izelari daude momentu honetan. Eta momentu batean, esaten dut zu, bueno, pues, jazta, e, bukatu du, enekok, ez du gehiago esan behar, orduan, jun zaitezke, eta eliminar de los hablantes hien bat egin zu, eta ia, ez dauka, ja ez da, ez dauka itza, eta bakarrik entzulea. Gero, baude ere gauza hauek, E, ez dago nestxeta, pues, erabilgarriak izan daitezkenak. E, eta, bueno, pues, hau, e, feedbacka emateko e, entzuleari, oza, sea, feedbacka emateko e, izlari, eta, bueno, saioa dara ematen vale? Eta, hau, bereziki baliagarri irutzen zait, eta pentsatzen tortarako dagoela, egin da, agian ez dago, baina pentsatzen dagoela, itza eskatzeko, hau da, Entzulak balin baude, Zer bereziki entzula asko daudenean edo da delakoa, ez? Orduan norbaitek esku altzatzen badu eh admiñak edo koadmiñek e, onbia dieza yoquete hitze gitera. Ta orduan e, eman diesa hitza eh pues ahí es nik e, beti jartzen duten adibide klasiko bat da eh batean ba daigoizelarri da bat eta puntu batetik aurrera e, galdera kon hartzen dira, ez? Pues, galdera egiten duzu, ematen zaizu hitza, egiten zu galdera, kentzen zaizu hitza, bueltatzen zea entzule izatera eta jarraitzen dute islariek hitza egiten. Hori da ja, formato bat, gero egon daitezke formato gehiago. Baina, bastante interesgarri iruditzen zait, e, pues, e, egin daitezke engauza guztiak baita ere, da, puntu batetik aurrera, ja, e, idu inmena da, bale? ba, segun zuri ze okurritu altza pues, eh, modu batekoak edo, beste edo, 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 bestekoak izango dira eh, okurritzen zaizkizun gozak. Orduan, nik uste honekin gauza asko eh, daudela salduta. Hmm. Probatuko dut gauza bat, vale? Vale, beste aukera bat da, lehen esan bezala, e, navigatzaletik entzun dezakezula, naiz eta itzein ezin dezun itzein momentuz. Hortan, navigatzaletik entzuteko, sartu beharko zineteke, pertsonen perfilean, vale? eta hemen e, jartzen dizu egin bat espazionekin, Eta hemen zaude entzule bezala. Ezin dezu egin eta orduan mugatu gara parte hartzeko daukazun e, gaitasuna. bale. Azken aukera da, este katxiokatzea. Este katxiokatzeko e, menen maten diozu, bale, eta e, txiokatzen duzu Orduan, orain profilean agertzen da. Eta profilean edo zein pertsuna sardaiteke daiteke entzutera. Gaur jakin duten berri garrantzitsu bat. Txiolariak sardaitezke daitezke baino ez bakarrik txiolariak. Hau da. Esteka pasatzen balin baduzu beste e, talde batean edo ezakitu WhatsAppez, Telegramez dena delakoa, sartu daiteke e, beste jende bat agian Twitter daukana eta printzipioz entzuteko gai izan barko liateke hitz egiteko ez baino entzun entzun dezaketela daukatu lertua horrek bastante irekitzen du aukera e, jende berria sartzeko edo agian zerbait oso em, oso zehatza egin nahi balin bat oso, oso jende gutxiri interesatu altzaiona, ba, jende guzti horren gana iritsi alizateko, Twitter eukizein ez, eta guzti hori. Bastante aukera interesgarria. Momentu zezin da grabatu, hau ere esan behar da, momentu zezin da grabatu, grabatu ezakezu, e, pasatu ezakezu grabadora, oza, e, mugikorra antxufatu ezakezu, egin lehen probak, mugikorra antxufatu ezakezu, grabadora batera eta sartu e, ezaketzortik, eta jalea hondia da. E, eta gainera ez da, da ere bereziki interesgarria. Osea, bauka gauza bat ona dala e, efimeroa dela, sortzen duzu elkarrizketa bat eta elkarrizketa momentua. Eta behin momentua desagertzen dela, elkarrizketa desagertzen da. E, bueno, grabatzarena, pues, ondo etor daiteke, ba, segun ze momentutan, agian, em, baliatu ezakezulako hau, e, zuzeneko podcast bat egiteko nola baita. Hortarako dago sortua tresna, ez dakit. Ez dakit. Egin daiteke, egin daiteke. Hortarako sortu dago, mm, ez dakit. eta hau guztia. Eta guztia uste dut honekin duda batzuk argetuko nitula, em, eh, ezakit guztiak, ba, bueno, eh, utzi komentariotan dudak, eta erantzungo ditut, eh, dakidan neurrian, espero et e, eh, interesekoa iruditu zana, eta hurren arte.